Agurrik beroena berriz ere Samamez futbolzelaitik Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Denboraldiko bigarren Euskal Derbia momentu batetik bestera, gogoratu Realak eta Osasuna jokatu zutela lehenengoa, Usnako berdinketaz, eta espero dezagun gaurko partidu honetan, hain interesgarria den partidu honetan golak izango ditugula, hori pentsatzen dugu eta behintzat joku bikain bat ikusteko aukeran izango zaretela. Gutxienik 35.000 lagun behintzat baditugu hemen, eta hortxe duzue Luis Arkona da, Realaren ordezkari bezala, gure veteranoei opari bat eskainiz. Ikusmin handia, hainbat protagonista hortxe zelai erdian, argazkilariak baita ere, eta orantxe bi kapitainak arbitro jaunarekin. Gogoratuko ditugu 11koak, labur-labur, azken orduan heldu zareten guztiontzat, Atletiken aldetik, bi urrun izango dugu atean, defentsa lanetan arituko direnak Lizerantzu, Andrinua eta Ferreira, Aiartza eta Urtubi defentsan baita ere, baina zerbait aurrera tuxeago, zelai erdian Gallego, Elgezabal, Joseba Agirre eta Argote, eta erazoan Uralde, jakina Gallego eta Argoteren laguntzaz. Ez du aldaketa hundirik egin Howard Kendallek, baina bi aldaketa badaude, bata beharrezkoa, Patxi Salinaz zelai erdian hain dotore aritu den gizona lesionaturi dagoelako, eta bestea, garai batean Evertonen aritutako entenatzaile bikainaren eritziz, Estaniz Argote partidu honetarako sarri ugarte baino egokiagoa zelako. Protagonista ugari eta berehala argazkiak hortxe zelai erdian, eta protokolo honekin amaitu aurrez gogora dezagun Realak hortxe zelaian duen 11koa. Arkona da atean. Defentsa lanetan arituko direnak Xanti Bakero, Gorriz, Gajate eta Rekarte. Zelai erdian Mujika, Larrañaga, Zamora eta Aitor Begiristain, eta erazoan Josemari Bakero eta Loren. Esan dugun bezala arbitro jauna, Kataluniarra dugu Enriquez Negreira, 42 urte. Bere lehen derbia, Atletik eta Realaren arteko bere lehen derbia, eta marrazainak Teixido eta Bravo. Garai bateko ohitura onari jarraituz, orain kiroltasun handiz, eta adiskidetasuna erakutsi sortxe dituzue jokalari guztiak. Veteranoekin batera, selekzio ospetsu eta garrantzitsu hartako veteranoekin batera argazkitarako prest, eta horrelako hasiera benetan polita eta unkigarria dugu Euskal Derbi baten atarian. Eta momentu batetik bestera hasiko zaigu Euskal Derbi interesgarri hau. Jorge Zerato, benetan polita, benetan interesgarria izan daiteke derbia, ez? Dudarik gabe, eta Urtubirekin hitz egin duenean esan diogu, ia benetako Euskal eta baita ere, ingelesen arteko derbia zen. Dudarik gabe, lehen aldiz, bai Real taldean eta baita ere Atletik taldean, Inglaterrako, edo hobeto esan da, Britania handiko entrenatzaileak ditugu. Alde batetik, kontutan hartu behar da, ekipo biak momentu honean dugula, hor epailea, Enriquez Negreira, gainera zuzen ere, epaile honek bere debuta Realaren partidu batetan egin zuen duela urte asko. Esaten ari ginen, talde biak momentu honean aurkitzen direla, eta gaurkoan, orain hain zuzen ere partido hasi da, gaurkoan ikusteko aukera dugu, zenolako aukera dute ekipo biek puntuak eskuratzeko. Lehen zakea luzea ikusi duzuenez, arazorik gabe baloia Arkonadaren eskuetara. Hortxe duzue, txuri urdinen kapitaina, Juan Antonio Larrañaga, Xanti Bakerorekin jokatuz. Aitor Begiristain, Juanjo Elgezabalek moztu eta alboko zakea beraz, Realaren alde. Estaniz Argotek nahi zuen egin zakea, baina Xanti Bakero jarri du azkenik baloi hori jokuan. Larrañaga, Elgezabalekin burrukan, hortxe hurbildu da Jenar Andrinua, eta falta, partiduko lehen falta, zurigorrien aurka. Juan Antonio Larrañagak jarriko du baloi hori jokuan, Rekarterentzat. Bere aurrean Txetxu Gallego. Larrañaga. Nahiko aurreraturik Atletik taldearen defentsa, Urtubik buru zurrundu eta
alboko zakea. Mujikak utzi du baloia, hor duzue Xanti Bakero. Aitor Begiristain, Elgezabal, Lizeranzu eta Urtubi. Oraindik Aitor Begiristain. Aukera polita izan du hor Errealak, baina zurigorriek aldendu dute lehen arriskua. Joseba Agirre, Uralderekin jokatu nahirik. Gajate. Berriz zelai erdian baloia Larrañaga eta Juan Mari Mujika. Estrategia berezia gaurko honetan Howard Kendallek prestatu duena. Duela bi jardunaldi Bartzelonaren aurka prestatutako sistemaren antzekoa. Baloia Estani Zargote. Entzaio oso ongi atera erdirak eta hori ala ere ez da zelaitik atera ikusi duzuenez baloia. Berriz arriskualdia Realarentzat. Ikutu duena Aiartza izan da. Gajate eta Larrañaga. Elgezabal bere aldamenean. Loren. Ez da ongi konpondu Juan Mari Mujikarekin. Eta Jorge Zerrato estrategia aldetik badirudi ez dagoela aldaketa ondirik bi taldetan. Pentsatuta zegoen sistema gutxi gora bera. Baina berezitasuna atletik taldean Patxi Salinasen ordez gaurko honetan Lizeranzuari delako eta defentsa berezia delako, ez? Bai, hori begiratzen ari ginen izuzen ere. Ia Lizeranzuren papera lehen Patxi Salinasena izango zen gaurkoan. Momentuz oso denbora gutxi jokatu da, 2 minuto bakarrik eta, bueno, ez da eman denbora askorik hori ikusi ahal izateko, baina badirudi bai, atzekaldean 5 gizon eta kontutan aukera polita bai Elgezabalentzat eta falta ez du arbitroak ez erradirazi, falta iruditu zaigu are hartzean, jendea azerre, baina badakizue epainaren hitza legea da. Zamorari kendu dio baloia Elgezabalek, baina ez da egokia izan, ez da bidezkoa izan jokaldia. Azterre orain epailea hain zuzen ere Ferreirarekin eta irudietan agertu espada ere beste datu bitxi bat Txetxu Rojo, Atletiken bigarren entrenatzailea zutitu da, benetan Azerre, Howard Kendall eta Tosak bi entrenatzaileak momentuz lasai. Rekartek Aitor Begiristainentzat eta Andrinuak urrundu. Abantaila guztia Gajaterentzat. Hor duze, Agustin Gajate. Luze jokatu nahi izan du Rekarterekin, baina ikusi duzu inolako friturik gabe. Jorge Zerrato agian azpimarratzekoa da, Atletiken azken lerro hori, defentsa lerro hori zerbait aurreratuta dagoela, presio gogor bat eginez, eta bereizitasun handia izan da. Kendall helduenetik Atletiken presin hori atzetik aurrera, ez? Bai, bueno, Atletik esama zen denboraldi honetan eta Kendall etorri zen momentutik horrela jokatzen du. Presin handia egiten dute erdialdean eta presin hori gainera atzekaletik hasten da. Erdialdean, beste ekipoa ito saiatzen dira Atletiken jokalariak eta orain arte behintzat oso ondo atera zaio taldeari, sistema hori. Baita ere, kontuan hartu behar da lehen aipatzen ari ginena. Badirudi, Patxi Salinasek nolabait egiten zuen jokua, Lizeranzuk egiten duela, bere posizioan dago. Eta, baita ere, bere posizioan baldin badago Lizeranzuk zertxo bait atzeratuta. Andrinua, normalean teknikoagoa da eta erasora errezetasun gehiagoz joaten baita. Nik uste Howard Kendallek 3 gizon hauek jarri dituela, hor Realeko 2 aurrelari zorrotzoiek hain zuzen ere Loren eta Jose Mari Bakero markatzeko, agian 3-ren artean funtzio berezirik gabe. Orain ikuturik falta batetan Bakero eta baloia Aitor Begiristainentzat, Loren. Hortxe duzue atzetik aterata Aiartza, Gorriz eta Rekarte. Genar Andrinua, bere aldamenean Aitor Begiristain, Rekarte eta baloia Zamorarentzat, berarekin burrukan Txetxu Gallego. Zamora, sasoi, honean oraindik azken partidu hauetan erakutsi duen bezala, hala ere hor Genar Andrinua nagusitu da. Gajatek moztu, baina arbitroak hasiera bat eta falta adirazteko keinu egin badu ere ez du horrelakorik egin. Zamora erazoa egin nahirik eta Andrinua nagusitu da. Urtubi,
Moztu duena Larrañaga izan da. Ferreira. Patxi Ferreirak Gallegori. Uralde. Beti bezala Gasteiztarra alde batetik bestera oso langile Estani Zargote, Xanti Bakero bere aurrean. Ez dira ongi moldatu zurigorria, Loren baloiaz. Juan Mari Mujikarentzat. Honen aurrean Ferreira, nahaztu da Mujika eta alboko zakea Atletik taldearentzat. Jon Tosakek realean ez du aldaketa egin betiko sistema. Defentsan Uralderen markaketa zarduratuta momentu batean Gorriz, beste batetan Gajate eta Rekarte ezkerraldetik Gallegorekin, eskuinaldetik Xanti Bakero, Estani Zargoterekin eta beste datu bat, Juan Antonio Larrañagaren aldamenean gizon hau garrantzitsua dela konturatuta eta horren garrantzia azterturik Kendalek jokalari gazte, gogor, zorrotz bat jarri du, hain zuzen ere Juanjo Elgezabal. Jorge Zerrato hori benetan azpimarragarria da. Elgezabal hasiera batetan etzelako titular bezala aritu, baina azken partidutan ongi ari delako, ez? Bai, bueno, Juanjo Elgezabal duela denboraldi batzu, Bilbo Atletiken zegoela, Clemente zegoen garaian gainera, lehen ekipora joan zen. Eta nahiko denboraldi hona egin zuen, gero soldaduzkan, normalean jokalari guztiek igual pixka pedakada izaten dute beren jokuan. Eta bi denboraldi pixkat jokuz floju samar ibili ondoren, denboraldi honetan jokuz oso ondo dabil eta gainera indartsu, nahiko indartsu erdialdean mugitzeko. Baloiaz Lope Rekarte. Reala gogor xamar partidu hasiera honetan, 8 minutu jokua hasi denetik, nolabait erasoak bideratu nahirik Erreala, baina Atletik zorrotz atzekaldetik ateratzeko prest. Hortxe dituzue txuri urdinak eraso egin nahirik, Rekartek zailtasunak izan ditu eta Larrañagak orain Alberto Gorrizi. Andrinua, Aitor Begiristain eta Lizeranzuk ikusi duzuenez lurretik moztu, Larrañaga, Bakero, Reala baloia ongi mugitu zorain, Zamora. Aitor Begiristain area barrua, ze aukera ona Realarentzat eta partiduko lehen gola 8. minutuan, zorroztasun handiz, Aitor Begiristain aurre hartu dio Andrinuari, baloia ederki gurutzatu eta Jaun Andreok derbi honetako lehen gola 8. minutuan. Poz handia txuri urdinen artean eta ez zelaian bakarrik, aukiko jokalari guztiak ere zutitu baitira, hortxe duzue jokaldia. Atzetik, laizterketa bizian errebotea ederkia aprobetxatu zen, sartu zaigu Aitor Begiristain, 8. minutuan beraz, utz eta bat Erreala aurretik. Jorge Zerrato, zure iritzia jokaldiari buruz. Bueno, alde batetik oso adi egon da Aitor Begiristain jokaldi horretan, eta baita ere, nire ustez Atletiken defentsa pizkat despistatu egin da, baloia beste defentsa batek ikutu duelako, uste dute Aiarzak hankaz ikutu du, orduan Andrinua despistatu egin da, eta zur zegoen Aitor Begiristainek baloia hartu, eta badakigu, Aitor Begiristain oso jokalari trebea dugu, eta marea barruan ondo mugitzen da baloiarekin. Biurrunek ezin izan du ezer egin eta hor partiduko lehen gola. Dena den komentatu behar dugu, orain arte behintzat, 9. minutuan betetzen denean, menpea Real taldearen adala, eta bueno, badirudi Tosakek oso ondo ezagutzen duela Atletik, baina baita ere Jaguarrek, Kendal. Elkarren kontra jokatu zuten baita ere Inglaterrako ligan. Eta partiduko lehen kornerra Realak ateratzeko prest. Aitor Begiristain eta Mujika hortxe ertzean eta erremate egiteko lehen zutoinean Gorriz eta Gajate atzean erreleboa eginez geratu dena Larrañaga izan da, eta ikusi duzue berriz ere ze arriskualdia Biurrunentzat. Erremate egin duena Xanti Bakero izan da, gogoratu Xanti 2 gol sartu dituela jadanik liga honetan, eta azkenik baloia kornerera berriz ere jarri dute baloia jokuan txuri urdinek. Hortxe duzue baloiaz Rekarte, moztu duena Estani Zargote izan da, Uralderekin jokatuz, azkar orain Atletik taldea erazoa. Estani Zargote, bere aurrean Xanti Bakero.
Argotek erdiratu Gallegoren ingurutara eta kornerra, hain zuzen ere Atletiken aldeko lehen kornerra eta Gallego bera izango da baloia hegaletik erdiratuko duena. Kokatu du baloia eta orain Ferreira eta Andrinua igo dira lehen zutoinera erremata egitera atzean geratu dena. Lizerantzu erdiratu du Gallegok, Arkonadak ongi urrundu duelari. Josemari Bakero, hortxe duzue Lizerantzu, atzean azken gizon bezala, azken atzelari bezala, eta orain berriz ere ikuslegoa oso azerre, Enriquez Negreira jaunaren eritziz Txetxu Gallego jokoz kanpo zegoelako. Berriz ere Txetxu Rojo zutitu da, eta momentuz azerre xamar zurigorria, Uralde. Joseba Agirrerekin jokatu nahi izan du, Larrañaga ala ere oso ongi moldatu dago. Zamora, Josemari Bakero, moztu duena eta ondo gainera Gallego izan da. Falta eskatu dute zurigorriek eta egia zen guk ere uste dugu falta izan dela, baina arbitroak ez du ezertxo ere adierazi. Aitor Begiristain, bai Jorge. Istilu ugari sortu ditu Enriquez Negreira jaunak Samamezen. Hain zuzen ere, guk behintzak gogoratzen dugun, igual hobeto gogoratzen duguna da, Real Madriden kontrako kopa kanporaketa bat. Istilu handiak sortu zituen arbitro honek, Estilik jokalaria kanporatu zuen, Atletiki egin zioten penalti bat ez zuen adierazi, eta, bueno, espero ezagun gaurkoan Enriquez Negreira, Enriquez Negreira jaunak bere lana beharrezala betetzea. Orain arte, bueno, agian arbitro honek duen txarrena da bere nortasuna. Igual arbitro bezala alotegia ondo ezagutuko du, baina nire ustez nortasunaren aldetik etor daitezke arazoak. Zamorak hasiera batetan bidalina izandako baloia etzaio heldu Loreni, azkenik bai eta orain zelai erdian gorriz. Reala gogor atera da lehen minututik, badakizue Toxak azken bolada honetan erazoaren alde agertu zaigula gogor, eskema uzarta eta lehen minututik erazoan, bai etxean eta baita ere etxetik kanpo. Ferreira ederki nagusitu dago, Mujika berarekin norgehiagokan, Elgezabal eta Urtubi. Baloia Biurrunentzat, Euskal derbiak aipatu ditugu, derbia dugu gaur albistea eta derbietan badu zerezana Biurrune. Euskal hiru taldeetan, lehen mailako hiru euskal taldeetan aritutako gizona baitugu, Vicente Biurrun. Juan Antonio Larrañaga. Badirudi kolpe gogorra izan dela Jorge Zerrato Atletik entzate Realak 8. minutuan lortutako gol hori. Oso partidu berezia izango da orain zurigorrientzat, ez? Bai, bueno, nire ustez eta gola lortu ondoren, Realak gola lortu ondoren, Atletiken jokalariak urduri zamar agertzen dira futbol zelaian. Eta beste gauza bat aipatu behar dugu. Howard Kendall bakizue eta Inglaterrako entrenatzaile guztiek normalean egiten duten bezala, lehen zatian palkoan egoten da. Baina gaurkoan eta gauzak nola dijoazte ikusita, aulkian dugu Txetxu Rojorekin batera. Horra hain zuzen ere, Txetxu Rojo, oraintxe Ferreira jokalaria deitzen du, aginduak emateko. Eta batez ere, badirudi eskumaldeko aginduak ematen dituela Txetxu Rojok, baina lehenago noski Kendalek esana. Bere ganatu dute berriz ere baloia txuri-urdinek eta hortxe duzu erdian Zamora, Aitor Begiristainekin jokatuz. Baloia eskatuz Josemari Bakero, hortxe duzue Goizuetakoa, gogoratu asteazkenean lehen selekzioarekin bere debuta egin zuela Josemari Bakero. Forma honean daude Realeko bi aurrelariak. Zamora, Lorenekin jokatuz, etzegoen jokoz kanpo, bere aurrean orain Jenar Andrinua. Lorenek erdiratu, Mujikaren ingurutara ikutu du, eta urrundu duena Ferreira, Urtubi eta Mujika burruka. Atera du baloia Urtubik, Larrañagak jaurti, baina zuerterik gabe. Aprobetxatu nahi izan du bapateko jaurtiketa Juan Antonio Larrañagak, baina ikusi duzue nahiko desbideraturik joan zaio baloia. Ordu laurdena partidua hazidenetik, Sanamezen Euskal derbian Atletikek utz, Realak bat. Baloiaz Ferreira. Roki Lizerantzurekin jokatuz.
Joseba Agirre. Uralde eta hortxe erazoan Aiartza. Rekarte. Baloia azkenik Gajaterentzat. Xanti Bakero. Juan Mari Mujika. Larrañaga eta Ferreirarekin burrukan Juan Antonio Larrañaga. Falta, Realaren aldeko falta eta nabarmena izan da oraingo honetan. Zutiturik eta denbora guztian aholkoak ematen Txetxu Rojo eta orain baita ere Howard Kendall aurreratzeko aginduak ematen bere gizonei eta keinu berezi bat egin du orain Kendallek. Ez dago adoz bere gizonek zelaian egindako lan horrekin. Loren erazoan jaurti! Osongi! Loren gaztea eta baloia Bihurrunentzat. Atleti taldea... 11. minutuan egindako jokaldia. Bai, Atleti taldea guztiz, urduri dago. Horra hor Realaren aulkia, Atletiken aulkia, beto esan da. Esaten ari ginen, ez dakigu ze gertatzen den, baina Atletik taldean guztiz, deskonzertaturik ditugu jokalariak. Eta horrezegatik antzitzen ere Kendall nahiko urduri eta umore txarrez agertzen zaigu. Guk hemendik JK behin eta berriro aginduak emanez ikusten dugu eta erasoan oraingoan Atleti taldea, baina azkenean baloia Arkonadaren eskuetara. Horra hor Tosak eta badirudi, Tosakek neurria hartu diola Atletiki. Aipatu behar da, Samamezen bera Real taldean egonda, bat izan ezik, esan nahi dugu partidu bakarra galdu duela Samamezen. Estadistikak aipatu dituzu Jorge eta gogoratu behar da hemen Samamezen jokatutako 43 euskal derbitan Atletike 26 irabazi dituela, Realak 7 eta beste 10etan berdinketa izan dugula. Realak hemen ligan irabazitako azken partidua 1980an izan zen. Atera du Gorrizek baloi hori, Zamora heldu da. Urtetan aurrera, baina horrek ez du zerikusirik, Zamora indartsu baitago eta konfiantzaz gainera. Loren, bere aurrean Andrinua. Rekarte, jokoa lasaituz orain txuri urdina. Loren, erdiratu nahi izan du eta azkenik ateko zakea. Lorenek ikutu baitu azken momentuan baloi hori, baina ez, Enriquez Negreira jaunaren eritziz kornerra izan da. Harriturik geratu dira zurigorriak, baina Enriquez Negreira jaunaren eritziz kornerra eta Aitor Begiriztaine jarriko du baloi hori jokuan egaletik Realaren aldeko 3. kornerra eta Larrañaga berriz atzean geratu da, azken defentsa, azken atzelari bezala, eta aurreratu direnak Gorriz eta Gajate izan dira. Gorriz area hartzera, Gajate area txikira. Aitor Begiriztainek atera, Jose Mari Bakero kikutu, Loren eta barrura! Ze gol polita sartu duen Realak 19. minutuan eta ez dakit atzelariak Larri eta Bihurrun ere nahiko larri. Baloi hori teorian behintzat ez baitzen hain zaila. Ikusi duko duzue hortxe berriz jokaldia. Bakero kikutu, Loren etorri da atzetik eta ikuste atzamar puntaz ikutu duela baloia Bihurrunek, baina hortxe duzue, golegilea Loren 19. minutuan, utz eta 2 Erreala aurreraturik euskal derbi honetan. Eta Realak susperraldi gogorra erakutsi du azken partidu hauetan, badirudi gaurko honetan ere gauzak hasiera honetan behintzat ez direla gehiegi aldatu Donostiarrentzat. Ikus dezagun berriz txuri urdinen 2. gola, errenta handia, 20. minutuan, hala ere badakizue derbitan, edo zer gauza gerta daitekela eta momentuz txuri urdinen errenta ona izan arren ezin da ezertxo ere aurreratu. Baina Jorge Zerrato gauzak oso zailak jarri dira Atletik taldearentzat. Bai, benetan zailak, 20. minutuan aurkitzen gara eta Samamezen utz eta 2 galduz joatea, ez da bat ere errenta ona. Aipatu behar du gol honetan defentsaren segulako hutsa izan dela eta ez zuzen ere Urtubiren hutsa. Urtubi jokalaria zutaberen ondoan zegoen, zutabea kubritzen, amagoa egin du Loren posizioa kubritzera
baina ez da joan, horre geratu da, zutabaren ondoan, eta, bueno, bakarrik Lorenek buruz oso ondo sartu du baloia. Biurrun ere, horri ibili da, agian ateratzean, ez ateratzean, eta azkenean ezin izan du ezertzer egin. Baina, momentu honean sartu dute Txuri-Urdinek gol hori. Oso despistaturik, oso urduri baitaude Atletiken jokalariak. Alaxera bai, eta Howard Kendall uste dut ez dagoela txantxetarako. Keinu berezi bat ikusi dut eta pentsatzen dut Manolo Sarabia momentu batetik bestera hasiko dela berotzeko ariketak egiten. Nik uste orain bere oinetakoak behar bezala lotzen ari dela, lokarriak estutzen, eta momentu batetik bestera 21. minutuan Manolo Sarabia berotzen jar dezake Howard Kendall. Bien bitartean Realekoak lasai, aulkian ere Jon Toseak lasai, jokalariak nahiko patxadaz eta zelaian Txuri-Urdinak kontrola eramanaz gaurko partidu honetan. Estaniz Argotek ez du falta atera, Urtubi izango da azkenik luze jokatzeko arituko dena. Atera du, area barrura Uralderentzat jokatu nahi izan du, ez dira ongi moldatu, Gorriz eta Arkonada ikusi duzuenez, baina baloia Txuri-Urdinen kapitainarentzat. Loren, falta adirazi du Enriquez Negreira jauna. Esperientzia handiko arbitroa dugu, berezia, txartelekin ere txorakeritan ibiltzen ez dena, baina aipatu behar da internazionala dugula, demoraldi honetan lortu baitu kategoria hori, eta gainera bere 83. partidua dela lehen mailan gaurko hau. Oraintxe bertan hasi da ariketak egiten Manolo Sarabia, eta bien bitartean Atletik taldea falta arriskutsu hau ateratzeko prest. Reala erabat atzeraturik, eta atera dute Estaniz Argotek hain zuzen ere falta hori, jokatu nahi izan du Ferreirarekin, eta hor duzue irudietan Manolo Sarabia 23. minutuan oraintxe bertan, gauzak aldapagora zurigorrientzat, eta Kendallek aurrerari berri bat zelairatzeko asmoa du. Xanti Bakero, Urtubi eta Mujika. Urtubiren falta. Xanti Bakerok jarriko du baloia jokuan. Reala zelai erdian oso lasai ari da, betiko eskema erabiliz Juan Antonio Larrañaga pizka bat atzeraturik, jokua bideratzeko eta behar denean defentsa sendotzeko, eta bere aldamenean Zamora Aitor Begiristain, eta gaurko honetan hainbat aldiz gertatzen ari den bezala, oraintxe bertan hain zuzen ere Josemari Bakero zelai erditik aurrera. Hor duzue Bakero. Bere anaiarekin jokatu du, Xanti Bakero eta Urtubi burrukan, erdiratu, Xantirentzat berriz baloia, baina arriskualdia ongi urrundu du Roki Lizeranzuk. Azken momentu hauetan, bera baitugu Atletik taldearen azken atzelaria, hor Biurunen aurrean dugun jokalaria. Uralde, Bakarti erazoan, laguntza hondirik gabe, ez du goli zartu orain arte gogoratu ligan, Pello Uralde, hortxe duzue, area barruan, baloia kontrolatu, Estaniz Argote, honen aurrean Xanti Bakero, urrundu duena Gajate izan da, Mujika, berriz Estaniz Argoterentzat, Zarauztarra, ez erdiratu, ez jaurti, baloia kanpora. Argi dago gauzak Atletik taldeari, ez zaiola ateratzen Kendallek nahiko zuen bezala. Bai defentsan eta baita ere erasoan oso gaizki dabiltza Kendallen jokalariak. Eta normalean eta azken partiduetan Urtubi jokalaria bat aipatzeagatik defentsan ere ez dabiltza bat ere fina Atletiken jokalaria, baina Urtubi bi huts oso handiak egin ditu partidu honetan. Bata bigarren golaren jokaldia, berak egin duen amago hori, eta duela gutxi oso gutxe galanta egin du defentsa lanetan aritzen zela. Orain arte baita ere, partiduaren menpea Real taldearena dugu, eta, bueno, agian Howard Kendallek Manolo Sarabia futbol-zelaian sartu nahi du, jakin badakigu Manolo Sarabia oso jokalari trebea dela, eta agian bere trebetasuna erabiliz aurrekaldean ia ideia gehiago sortzen duen, horretarako agian Howard Kendallek nahiko du Manolo Sarabia futbol-zelaian izatea. Beste kontu bat aipatu behar du baita ere. Orain arte, seguru gaude Howard Kendallek Estaniz Argotek joku eta fruitu gehiago
eman zezala nahiko zuen, baina ez dabil oraindik bat ere fina zarautzarra. Denok dakigu paseak egiterakoan oso jokalari trebea dela, baina orain arte ez dago sasoian. Berak gainera eta prentsaren bidez lasaitasuna eskatzen zion publikoari, eta oraindik ez dago sasoian, edo behintzat guk ohituta gaude pase trebeak eta oso onak egitea, baina zarautzarrari ez zaio kontu ateratzen berak nahiko zuen bezala. 26. minutuan aurkitzen gara, eta momentu batetik bestera, gaina velozitate abiadura handiz, Manolo Sarabia seguru gaude futbolzelaian izango dela. Baloia zuzenean kanpora eta oraintxe bertan aldaketa. Roki Lizerantzu aldageletara, orain bai erabat aldatuko dira. Zutitu da Howard Kendall bera ere, eta 27. minutuan aldaketa. Bostekoa eman dio Howard Kendallek hain zuzen ere Lizerantzuri. Hori da entenatzailearen gizatasuna, bostekoa eman, esplikazioak eman, estrategia aldatu duela, eta Manolo Sarabia zelaira utz eta 2 markagailuan. 27 minutu lehen zati hau hasileretik, eta txartela orain Genar Andrinuarentzat txartela. Enriquez Negreira jaunak ez dio barkatu protesta hori zurigorrien kapitainari, eta txartela beraz, partiduko lehen txartela. Luze jokatu du Andrinua, moztu duena Larrañaga izan da. Gogoratu Atletikek orain arteko 6 jardunalditan ez duela partidu bakar bat ere galdu, eta Realak errenta bikaina izan arren, Kendallek ez du orainik galdutzat eman partidua. Jakina, berehala egin du aldaketa, eta hemen ditugu zurigorriak lehen gola sartu nahirik. Manolo Sarabiak baloia ikutu, Aiartzak erdiratu, baina oker zuzenean ikusleen artera, eta ikusleak aipatu ditugunez, argi dago uste baino askoz ez ere jende gehiago hurbildu dela San Mamés futbol zelaira. Lasai Arkona da baloi bila, hurbildu da bere area ertzera Enriquez Negreira jauna, rezapiskat eskatu dio, eta Alberto Gorrizek egingo du zakea, egindu jadani. Gallegok ikutu, Uralde eta Gorriz burruka, garai batetako kideak orain etzaia. Manolo Sarabia, Joseba Agirre, Elgezaba, abantaila Rekarterentza. Ez dago txantxetarako arretzatekoa, indarra handiz urrundu du. Tosak momentu honetan zutik, ere gizonei presioa eskatuz zelai erdian. Realak ere zarri egiten baitu hori, zelai erditik presioa. Urtubi, ez da egokia izan bere pasea. Urduri xamar zurigorriak, eta normala da. Ez baita logikoa etxean jokatzen hasi ezkero, eta oraindik partidu bat galdu gabe ibili ondoren, ordu erdia jokatu baino lehenago horrelako jipoia hartzea. Utz eta 2 markagailuan, eta erazoan Mujika, Bakerorentzat. Eta barura, legezkoa gola, ez zegoen jokoz kanpo, ongi ikusi dugu Enriquez Negreirak nola begiratu duen eskuin aldera, Marrazainaren posizioa ezagutu nahirik, eta 29. minutuan Realaren 3. gola. Gol erdia Mujikarentzat. Ederki ikusi baitu Josemari Bakeroren laizterketa, eta beste erdia baino gehiago jakina Josemari Bakerorentzat. Ez da erresa horrela bapatean lehen ukituan baloia hain ongi jotzea. Utz eta 3 markagailuan 29. minutuan, eta aipatu Lorenek lortu duela 2. gola 19. minutuan, orain 10 minutu beranduago 3. Realarentzat. Bakerok hain zuzen ere biak ditugu Realeko golegilerik onena. Gaurko hau kontutan hartuz, bakoitzak ligan 3 gol lortu ditu, eta berriz ere kolpe gogorra zurigorrientzat, eta Kendallen estrategiarentzat jipoia handia baita ere Jorge Zerrato. Aurrelari bat gehiago zelairatu, eta txuri-urdinen abisua, erazoa eta gola. Arriskuak gainditu behar dira, eta normala da hainbeste arriskatzea partidua hain zaila ikusita gero, ez? Bai, oso jokaldi arina izan da, oso azkar jokatu du Musti Mujikak, eta Bakero baita ere ederki desmarkatu da. Beraz, esan bezala jokaldi arina izan da, eta
Bai, bere alase egin du Jo Arkendalek aldaketa hori, eta atzekaldea edo defentsako marra lau jokalariz utzi du bakarrik, eta agian jokalari hauei, Urtubi, Freire Andriunua, batez ere hauei, igual etzaile denbora eman mentalizatzeko. Defentsa oso gaizki ari da jokatzen, huts nabariak egin dituzte. Azkeneko jokaldi honetan, gure ustez, bai, despistea egon da, defentsan, baina, nire ustez, aipatu behar da, Atletiken erdialdeak ere ez duela funtzionatzen. Joseba Agirrek oso joku gutxi erakusi du gaur arte, baita ere Juanjo Elgezabal, eta normalean oso motor garrantzitsua den Atletikentzat Txetxu Gallegok oso joku gutxi erakusten du. Guztiz ideiarik gabe ikusten dugu gaurko Atletika, eta historiako emaitza momentuz. Alaxe da bai, behintzat datu bat badago orain arte Atletiki denboraldi honetan hemen San Mamezen inortxok ere ez dizkio 3 gol sartu, eta San Mamezetik kanpo ez da ere gogoratu zurigoriek azken partidua Murtzian irabazi zutela, 2 eta 3 hain zuzen ere, eta Reala 3. gola sartu eta gero nagusi dugu zelaian, lasai, txuri-urdinek asko arriskatu dute gaurko partidu honetan, hasieratik erasoan atera direlarik, Jo Arkendalen eskema diferentea zen, atzetik presioa egin eta poliki gizonak aurreratu, gauzak okertu egin dira zurigorrientzat, eta Realekoak lasai ari dira patxadaz, izugarrizko aukera dute derbi garrantzitsu hau irabazteko. Lehen zatian gaude oraindik, minutu asko falta dira, hain zuzen ere ordu bete, lehen zatiko 33. minutu orantxe bertan bete delako, baina 3 goletako errenta benetan haundia da. Genar Andrinua, Aiartzarentzat. Aiartzak jokatu nahi izan du Manolo Zarabiarekin, heldu da Manolo Zarabia, Gallartakoak ikutu baloia, orain Estaniz Argote Zarauztarra, gogoa hondiz Estaniz, eta jokoz kanpo Manolo Zarabia. Hortxe bertan zegoen Marrazaina eta Enriquez Negreira jaunak falta adirazi du. Arkona da. Xanti Bakero. Eta hor bere aldamenean Jose Mari Bakero oso langile. Alde batetik bestera, zelai erdira sarri jaisten ari delarik, eta jokuari bizitasun handia ematen argi dago Tosakek horixe zuela eskupean, bazuela sistema hau, taktika hau, Jose Mari Bakero zelai erdira jetxi, era horretan Kendalek hor atzean prestatutako hirukote horren lana nahazteko eta Realarentzat bideak irekitzeko. Jose Mari Bakero behin eta berriz ari da atzera jaisten, eta falta orain zurigorrientza, Aiartza. Abantaila Bakerorentzat. Bihotzez ari dira zurigorriak, baina buru gehiegirik gabe, baloiak luze jokatuz, baina jokaldiak landu gabe. Zamora lurrean, badirudi golpe gogor bat hartu duela aurreko jokaldian, eta Jon Tosakek berotzeko ariketak egiten jarri du Uria. Zutitu da orain Zamora, hortxe duzue errenka oraindik, erazoan Jose Mari Bakero eta Aitor Begiristain. Kontraerazo bizia, Aiartza eta Aitor Begiristain, urrundu du eta lege honez gainera Andoni Aiartzak, eta orain Andrinuak Joseba Agirrerentzat. Joseba Agirrek Txetxu Gallegori zuzenean kanpora, eta zurigorriek ez dute asmatzen. Gauza guztiak gaizki atera zaizkio orain arte aldetiki. Rekartek jarriko du baloia jokua. Eta Zamora bien bitartean, aulkira, Mazai txikiren bat hartzeko. Arkona da jarriko du baloia jokua. Realean berotzeko ariketak egiten Uria. Gajate eta baloia Arkonadarentzat. Hortxe duzue Zamora. Berriz jokuan jarraitzeko prez. Eman dio baimena arbitroak eta errenteriakoa berriz zelaira. Ozongi dabil Zamora.
Demoraldi hasiera honetan gogor eta gaurko partidu honetan ere ongi Realaren jokua zelai erditik antolatuz. Ez da ongi aritu orain Loren, Ferreira nagusitu da. Etzekien zer egin eta Andrinuarentza. Urtubi, berriz Andrinua. Konfiatza falta da zuri-gorrien artea. Aiartza, Aitor Begiristain presionatzen hor, baloia orain Biurrunentza. Atetik luze jokatu nahirik Howard Kendallen mutila. Gorriz, Ferreirarentza. Eta Tosakek eseri du aulkian Uria. Ez dago nobedaderik beraz Realean. Zamora momentu batez errenka, baina berriz ere forman. Uralde, harrapatu du baloia Gasteiztarrak. Manolo Sarabia, bere trebetasuna erakutsi nahirik. Estani Zargote, Xanti Bakero kurrundu. Alboko zakea beraz, zuri-gorrientza. Estani Zargote jarriko du baloi hori jokua. Ez da ongi konpondu Uralderekin. Gorriz nagusitu da. Lasai ari dira txuri-urdinak lerro guztietan, baina defentsa momentuz oso ongi ari da. Inolako arazorik gabe. Jose Mari Bakero eta Gallego. Ikus ezazuen nondik dabilen Jose Mari Bakero. Larrañaga, Joseba Agirrek ere gogor sartu du zangoa. Errebotez baloia. Arkona da atezainarentza. Atletiken erdialdea lehen aipatu duen bezala, benetan gaizki ari da, baina aipatu behar da baita ere Realaren jokalariak hor ditugula, eta batez ere aipatu behar da Zamoraren lana, eta lehen zuk Mikel aipatu duzun Jose Mari Bakeroren lana, benetan hor sartuta erdialdean, eta oso harinarinka behar denean, behar den guztietan erasora prest. Eta orain arte estrategia hau oso ondo ateratzen zaio Realari, eta bestaldetik Atletik taldean ez dago bat ere argi zer egin nahi duten jokalariek, eta suposatzen dugu orain Howard Kendall isildua ikusten dugu. Lehen zatia bukatzeko minutu gutxi falta dira, tartean Atletik erasoa, baina azkenean Juanjo Egezabale baloia galdu du. Esaten ari ginen, agian ja Kendall atsenaldia noiz heltzen den itxaroten dagoela, agindu zuzenak eman ahal izateko. Tartean, hor berrio ere Atletik erasoan. Aiartza errematea egin nahirik prezegoen baita ere Uralde, baina baloia Arkonadarentzat. Jorge Zerato aipatu duzu, Kendall zerbait prestatu beharko duela orain atsedenaldian, baina badakigu entrenatzaile ona dela, maisu ona, baina jakituria handia adierazi beharko du partidu honi buelta emateko, ez? Oso zaila izango da Atletik taldearentzat partidu honi buelta ematea. Lehen zatian huts eta 3 emaitzarekin aldegetara joatea ez da txantxetako gauza. Gaineran kontutan hartu behar dugu baita ere jokalarien buruz nola dauden, moral aldetik eta nola dauden. Dudarik gabe lehen zatian eta San Mamés futbol zelaian huts eta 3 emaitza horretaz egotea ez da bat ere ona moralaz ondo hiltzeko. Benetan zaila izango da Atletik taldearentzat partidu honi buelta ematea, eta gainera Reala JK erasoan jarraitzen du oraindik ere. Nik uste morala jaten ari zaiola Real Atletiki, zein ongi mugitu duten baloia orain txuri-urdinek jokaldi luze honetan. Ikusi duzu azkenik Rekarteren jaurtiketa, berriz ere larrialdia Vicente Biurrunentzat. Argi dago ez zuela horrelakorik espero Biurrunek. Hasieratik Reala oso gogor eraso bizian ari baita. Hortxe ikusi duzue Rekarteren jaurtiketa, eta bazuen bai intentzioa eta indarra Rekarteren jaurtiketa horrek. Reala lasai ari da, baloia ongi jokatuz zelai erdian, eta Atletik taldea orain hau faltatzena da. Larri zurigorriak ez dute behar bezala egin alboko zakea, eta orain Enriquez Negreirak badirudi adirazi duela txuri-urdinen aldeko alboko zakea. Gauzak oker hasten direnean ez da erresa izaten bide hori zuzentzea. Realari dena ongi gaur, Bartzelonan Espainolen aurka gertatu zen bezala, Atletikentzat dena oker.
Larrañaga zerbait atzeraturik azken momentu hauetan Juan Antonio, defentsa indartuz, Zamora eta Josemari Bakero. Ez du oizko lan hau Josemari. Orain jokoz kanpo Loren, arbitroaren hitza legea da. Atzera protestarik egin gabe txuri urdina. Aiartzak jarri du baloia jokuan, 4 minutu besterik ez lehen zati hau bukatzeko. Genar Andrinua, berriz ere Andoni Aiartzarentzat. Loren bere aldamenean, orain baloiaz Uralde, alde batetik bestera arilda Gasteiztarra, bideak ireki nahi. Orain erazoan zurigorriak, baina Arkona da, ongi jabetu da baloi horretaz. Erazoan sartu dena Aiartza izan da, eta orain berari erreleboa egiten eskuin aldetik atzelariko lerrori indartzeko Andrinua, hortxe duzue Genaro baloiaz, Ferreirarekin jokatuz. Txistuak zurigorrientzat, eta nik uste Iparra galdu dutela zurigorriek, Iparra galdu dute, eta Howard Kendallek badu orain lana, bigarren zatia hasi aurrez gauzak zuzendu nahi baditu. Okerrago behintzat ez zaizkio aterako, egia izan da Realaren planteamentua ausarta izan da hasieratik, Tosakek etxean bezalaxe planteatu du partidua, erazoan eta ongi atera zaio. Orain 3 goletako errenta txuri-urdinentzat eta gauzak benetan zailak zurigorrientzat. Urtubi, Juanjo Elgezabal, moztu duena Gorriz izan da. Andrinuak abantaila hartu dio Loreni. Aiartzak berriz ere kapitainari, Andrinuari, Aitor Begiriztainek ikutu, alboko zakea aldetiken alde. Aiartza, Uralde, orain oso aurreratuta Manolo Sarabia. Ez zegoen jokoz kanpo Joseba Agirre, baina aurre hartu dio Rekartek zurigorriari. Arkona da, lasai, segundu batzuk agortu nahirik. Bere aldamenean Manolo Sarabia. Badakizue, Sarabiak aurten aukera gutxi izan dituela Kendalekin. Aurre demoraldian titular bezala, baina gero Howard Kendallek bere sistema aldatu egin du. Sarriugarte aritu da titular bezala hainbat partidutan, gaur aldaketa Sarriugarte aulkian, erazoan orain Estaniz Argote! Aletiken aukerarik onena, Estanizek ongi jauti, baina Arkonadaren erantzuna ezin hobea izan da. Baloia urrundu du txuri-urdinen kapitainak, Aletiken aldeko bigarren kornerra, eta Txetxu Gallego jarriko du baloi hori jokuan. Hortxe duzue, ez dugu dirudi gauzak ez direla ongi atera gure errepikapen horretan. Urtubi baloiaz, oso aurreraturik Aldetik taldea, abantaila Larrañagarentzat, eta Arkonadak azkar atera du Rekarterentzat. Jorge Zerrato, Estaniz Argoteren aukera benetan ona izan da. Bai, eta zuk aipatu duzun Atletik taldearen aukerarik onena, aukera bakarra esango nukenik, ze partio guztian zehar, orain arte lehen zati honetan, ez da egon inolako aukerarik Atletik taldearentzat. Oso zaila izan zaio Atletik taldeari eraso lanetan ongi ibiltzea, eta baita ere, aipatu behar dugu, Manolo Sarabia futbol zelaian sartu denetik ez dela egon inolako jokaldi edo aukera berezirik. Jokoz kanpo zegoen oraingo honetan Loren jokalaria, Marrazainak ondo adierazi du eta geroxeago Enrique Negreirak baita ere. Aukerarik onena eta esan dugun bezala Atletik taldearentzat aukera bakarra. Aipatu dugu Manolo Sarabiaren sartze horrek ez duela izan orain arte behintzat arrakasta handirik. Hobekuntzarik ez beraz zurigorrien artean, Reala nahiko lasai. Hortxe dugu Manolo Sarabia. 45. minutua bete da. Orantxe bertan hain zuzen ere. Erazora Begiriztain Zamora eta Loren. Nahaztu da Loren, falta egin diote. Baina agian azkarra atera behartzuen baloi hori Lorenek eta azerre orain zutitu da Jon Tosak. Azkarre sartu behartzuela baloi hori esan dio Tosakek Loreni eta jakina Galestarrak arrazoi handia du. Dena dela aulkitik eta armailetatik erresago ikusten dira gauzak. 45. minutua bete da, azken segundutan beraz, lehen zati honetan zurigorriak gol bat lortu nahirik.
Zarabiak erdiratu du, Jose Mari Bakerok urrundu. Azpimarragarria da Bakeroren mugikortasuna. Jose Mari alde guztietan dago gaurko partidu honetan. Baloia orain Arkonadarentzat eta 46. minutua bete denean arbitroak amaitutzat eman du lehen zatia. Gabon berriz ere Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi San Mamés futbol zelaitik. Oraintxe bertan hasi da bigarren zatia 20 segundu. Reala erasoan lehen kornerra, bigarren zati honetako lehen kornerra atera dute txuri-urdinek. Gogoratu utz eta 3 ikusi dituzue atsedenaldian xehetasun guztiekin txuri-urdinen golak. Orain erasoan Aitor Begiristain. Enriquez Negreira jaunaren eritziz ez zegoen jokoz kanpo, Mujika. Ongi nagusitu da Aiartza eta orain Mujikaren falta adirazi du epaileak Enriquez Negreirak aldaketarik ez. Zuri-gorrien artean gogoratu lehen zatian Kendalek Manolo Sarabia zelairatu duela Lizeranzuren ordez, orain aginduak eman ditu jakina, baina ez du aldaketarik egin. Realean ere ez dago inolako nobedaderik. Oso ongi ari da taldea eta horrelako kasutan badakizute entrenatzaileek gizonak animatu eta horrelaxe jarraitzeko agindua eman. Zutitu da orantxe Jon Toxak, ikusi duzuen nola eseri den baloi hori zelaira sartu eta gero, eta hor dugu Sarabia. Joseba Agirre, Aitor Begiristainarekin burukan nagusitu da Agirre, hor dugu berriz Joseba. Uralde, aukera ona izan du horre Uraldek, baina Xanti Bakerok aldendu du baloi hori. Kornerra beraz aldetiken alde. Lehen zatian 2 korner atera dituzte zuri-gorriek, hau 3. dugu. Estaniz Argote jarriko du baloia jokua. Lehen zutoinean Andrinua erremate egin nahirik eta txuri-urdinek ikusi duzuenez urrutirautu dute baloia. Jose Mari Bakerok falta egin dio orain Gallegori. Atzean txuri-urdinak orain. Gizon guztiak area inguruan. Falta aterako duena Aiartza. Atletik taldea oso aurreraturi. Arbitroak Atletiken aurkako falta adirazi du. Agian Zarabiak egindako falta. Gorriz lurrera joan da eta Enriquez Negreirak falta adirazi du eta orain gainera lasaitasuna eskatu du. Lasai Gajate, falta ateratzera. Area barruan izan da falta eta hortik atera behar dute txuri-urdinen. Arkona da Gajate eta berriz Arkona da kapitaina. Jorge Zerrato bigarren zati honetan jokua nahiko ezberdina izan daiteke. Reala azken partidu hauetan errenta izanaren erazoan aritu da. Gaina gaurko partidu honen garrantzia ikusirik eta azpimarratuz gainera Realak oraindik negatibo bat duela. Pentsatu daiteke Reala nolabait lasaiago arituko dela, naiz eta kontraerazoari uko ez egin, eta Atletikek egin beharko duela orain esfortzu handi bat eta gasturik handiena, ez? Bai, dudarik gabe Atletik taldeak egin beharko du lan guztia bigarren zati honetan, zerbait atera nahi badu, behintzat golen bat lortu edo agian emaitza hobea lortzea, dudarik gabe lan guztia Atletiken jokalariek egin beharko dute. Orain arte, ez da ezer aipatzekorik izan, bakarrik, ausarta atera da noski, eta hori normala da. Atletik taldea ausarta irten da bigarren zati honetan. Ez dakigu Kendalek zer esan ote dien jokalariei atseen aldian, baina behintzat genio gehiagoz ikusten ditugu lehen minutu hauetan behintzat Atletiken jokalariak. Badirudi aurreratuagorik daudela bai Aiartza eta baita ere beste galean aritzen den Ismael Urtubi, eta erasoan du oraindik ere Atletik taldea. Tartean markagailuan, San Mamés futbol zelaiko markagailuan beste partidu baten emaitza ikusi ahal izan dugu. Hain zuzen ere, Espainol eta Real Madrid taldeen arteko partiduan, Real Madridek lehen gola lortu du beraz, Espainolek huts, Real Madridek bat. Eta Jon Toxak zutik aginduak ematen bere gizonei ez atzeratzeko. Esanez, Toxak galestarra eta Atletiken estrategia orain aipatu dugunez, nik uste Howard Kendallen sistema orain nahiko finkatua dagoela. Area ertzean denbora guztian Uralde eta Sarabia, eta hegaletan oso aurreraturik baita ere Estaniz Argote eta Gallego. Beraz, ia 4 aurrelariz Atletik taldea.
eta Reala defentsa nahiko aurreratu duelarik. Azken gizon bezala Gajate, eta ikusiko dugu neurketa latz honetan zer nolako fruituak lortzen dituzten bi talde. Gogoratu, Realak 3 gol sartu dituela lehen zatia. Arkonadak atera, Zamora eta Loren. Zamora, Aitor Begiristain, Jose Mari Bakero, Larrañaga, baloia Lorenentzat zen, baina jokoz kanpo Loren aurrelaria. Aiartzak jarriko du baloia jokuan Andrinuarentzat. Uralderekin jokatu nahi izan du Andrinuak, Agirre eta Gallego. Txetxu Gallegok Joseba Agirreri. Honek erdiratu eta ikusi duzue. Presto hortxe, Gorriz baloia aldentzeko. Loren, kontraerazora orain Zamora. Ez du laguntza handiegirik. Aitor Begiristainentzat, baina Ferreirak izan du abantaila. Ederki atera du gainera, baloia Ferreira. Haze luzea Urtubirentzat, hala ere txaloak Ferreirari. Mujika, Xanti Bakero. Gajate, jokoa lasaituz, bigarren zatiko lehen minutu hauetan Erreala. Erlojuaren alde, jakina. Atera du Arkonada. Eta Aiartzak Hondoren berriz Txuriurdinen kapitainak egindu zakea. Lorenek ikutu. Joseba Agirre. Ez du hor laguntzarik. Gallegok ez dio ulertu. Ez dira ongi moldatu beraz zurigorria. Berriz Agirre. Zamora. Juanjo Elgezabalek kendu dio baloia, baina falta egin dio Elgezabalek Zamora errenteriko erdilariari. Xanti Bakero baloiaz. Gorriz. Jose Mari Bakero. Ez da gizon honen lana aldatu gaurko honetan. Mugikortasun handiz. Galdu du ikusi duzuenez Goizuetakoak. Eta Ferreirak orain Biurruni aukitik txaloak Ferreirarentzat. Nik uste Kendalen aholkuak nabarmenak eta ezagunak direla. Atezainak luze atera, presio handia egin area inguruan eta hortik zerbait lortzen duten zurigorrien. Joseba Agirre aukera ona, baina Gorriz azkar aritu da. Ezin izan du bapatean jaurti Joseba Agirrek eta aurrea hartu dio ikusi duzuen bezalaxe. Gorrizek azkar atera dute zurigorriek. Estani Zargote. Ze aukera polita eta azkenik ez da barrura joan baloi hori. Ez du suerterik Uraldek, bere erremateak balio handia zuen, bazirudien barruraino sartuko zela baloi hori eta orain bigarren zatiko 8. minutuan kornerra Atletiken alde. Nahiko momentu. Eta bien bitartean atera dute kornerra zurigorrie. Jokaldia errepikaturik ikusi duzue, momentu latza Txuriurdinentza. Eta orain jokoz kanpo. Arbitroen eritziz, ez da legezkoa Andrinuaren gola. Ez da legezkoa gola. Eta jokoz kanpoko posizioa adirazi du Enriquez Negreira jauna. Ikuslegoa azerre, gauzak jarti dituzte ikusleek, aukitikan ere altxatu dira, egia zan gure ikuspuntutik, uste dugu, nik alaxe uste du behintzat, arbitroaren erabakia ona izan dela, dena dela mesedegarria litzateke, jokaldi hori berriz ikusal izatea. Ez dakigu gure errealizatzaileak aukerarik izango duen, eta benetan giro nahazia orain San Mamesen, Enriquez Negreirarentzat gauzak jaurtitzen jendea, almohadatxo bat ere bai, eta giro nahazia hemen San Mamesen. Bien bitartean Jon Tosakek, ordezko atezaina izan ezik, beste lau gizonak berotzeko ariketak egiten jarri ditu. Hain zuzen ere Fuentes, Urbieta, Uria eta Iturrino. 9. minutuan ari gara bigarren zati honetan, eta partidu hau, Euskal Derbi hau, pilpilean.
Etzaio atera jokaldia Juan Mari Mujikari, baloia Biurrunentzat. Presa handiz taldetik taldea eta Jorge Zerrato hemen jendea azter esamar dago Enriquez Negreira jaunarekin eta zurigorrien aulkian ere urduritasuna somatzen da edo behintzate keska. Bueno, gure ustez, gaurkoan Enriquez Negreirak, gauzak ondo egiten ditu, baina kontutan hartu behar dugu arbitro honek Samamez futbolzelaian duen historia eta horrexegatik gainera etxeko ekipoa Atletik kasu honetan galduzoa eta noski Samamez futbolzelaiko publikoa bere ekipoaren alde dago. Erasoan nahi zuzen ere oraingoan eta Realaren defentsak arriskua urrundu du. Esan nahi genuen, lehenago esaten ari ginen bezala, oraingoan ikusten duzuen bezala, Biurrun sekulako ateratzea egin behar izan du atezain honek baloiaren bila joateko. Horrek argi erakusten du, Reala momentu honetan nahiko atzean jokatzen ari dela. Eta esaten ari ginen, alde batetik ezuk aipatutako kontua, oralderi gola ez zaiola ateratzen. Sekulako aukera izan du, oso aukera ona izan du burukada horretan, baina berantze jo du eta aurkona da gainera leku horretan eta gainera laburrean oso jokalari trebea da, oso atezain trebea da. Nahiko momentu importantea zen Atleticarentzat, bigarren zatia ia hasi bezain laster golen bat lortzea, ez da horrela izan eta aipatu behar da baita ere Atletiken jokua bigarren zati honetan erabat diferentea dela. Lehen aipatu bezala ausartoagoa da dudarik gabe bigarren zati honetan Atletik taldeak egiten duen jokua. Eta, abantai guztia gainera Realarentzat da, 3 gol horiek hor daude eta lehen aipatu bezala lan guztia Atletikek egin beharko du. Lan handia dute orain txuri-urdinek markaketak finkatzeko. Atletikek gizonazko aurreratu ditu eta Toxak azken momentu hauetan behin eta berriz keinuak egiten ari da gizonak ongi kokatzeko. Joseba Agirreren jaurtiketa hori inolako friturik gabe, berriz ere Toxak zutik aginduak ematen eta markaketak finkatzen. Gauza bat argi dago, Sarabia eta Uralde oso aurreraturik daudela eta horren ondorioz Juan Antonio Larrañagaren posizioa atzeratu duela Jon Toxakek. Atzelari bezala ari da, momentu honetan Uralderen aldamenean dago, eta hortxe aldatu da zerbait Realaren eskema. Larrañaga desente atzeratu dela, baina hala ere alduenean aurreratzen da zelai erdira. Ez dago momentu erresean orain Reala, markaketa finkatzen ari da, eta hemen dugu Aitor Begiristain kontraerazora, laguntza handiarekin gainera. Zamora. Barruraino, Zamora, jokaldi egin nahi. Aurrean Andrinua, Aitor Begiristain. Ez da ongi moldatu, Aitor Olaberriako jokalaria, Joseba Agirre, Sarabia eta Gajatek urrundu. Gallegok orain Joseba Agirrerentzat bidali du baloia eta momentu garrantzitsua dugu partiduan. Bigarren zatiko 13. minutua, Atletik erabat aurreraturik, bihotzez eta gogo handiz eta Reala buru gehiago erabiliz nahiko lasai defentsa horretan eta posizioa finkatu nahi. Azenolako zartada eman dion orain baloiari Juan Mari Mujikak. Ikusi duzue langeta gainetik nola joan den baloi hori, baina Reala ez da erabat atzeratu. Jakina da, horrelako abantaila izan da Reala lasai ari dela, baina aldutenean txuri-urdinek egin dituzte oraintxe bertan bezalaxe erazoak. Eta hemen dugu gure hitzak azpimarratzeko Jose Mari Bakero. Jose Mari Bakero dena egin nahirik, ez zaio ongi atera hor jokaldia. Sarabia, txaloak orain Sarabiarentza. Gorri, Zuralderekin burruka. Ferreirak ez du baloi hori ondo ikutu eta ezin izan du ezertxo ere egin Juanjo Elgezabalek. Ordu erdi pasatxo partidua bukatzeko. Hor duzue, Jon Toxak, denbora guztian aholkuak ematen. Rekartek egin du zakea, Loren, eta alboko zakea Zurigorrientza. Gallego, Gajate eta falta.
Zamorak Gallegori egindako falta hain zuzen ere. Atzean orain txuri urdin guztiak, eta bestalde erabat aurreraturik Aldetik taldea. Bakarrik atzean geratu da momentu honetan Aiartza. Falta ateratzeko prest. Estani Zargote. Ezian Aitor Begiristen, Josemari Bakero eta Rekarte. Ikutu du Txetxu Gallegok, baina zuzenean kanpora. Hitz egiten Txetxu Rojo eta Howard Kendall, eta argi dago, atzeden aldian sistema berri bat ezarri nahi izan duela Kendallek, baina Jorge Zerrato zailtasun handia ditu Atletikek, aurreratu ditu bai gizonak, baina hemen dugu pentsakor Kendall eta bere aurpegia adierazgarria da. Bai, lehen aipatu duzu, Tosakek ere bere eskema aldatu du eta Larrañaga atzera bidali du. Tosakek ikusi du nola Atletiken jokalari asko aurreratu zeudela. Horre batez ere Joseba Agirre lehen zatian baino aurrerago dago. Eta batez ere mugitu gabe Pello Uralde jokalari Gasteiztarra hor dago beti area ertzean. Baina momentuz ez du arrisku askorik sortu Pello Uraldek. Eta gure ustez oso zaila izango zaiola Atletiki aipatu du, baina agian gauzak orain bezala jarraitzen badira ezinezkoa izango zaio Atletiki zerbait lortzea, golen bat lortzea. Real taldeak oso ondo jokatzen baitu, bigarren zati honetan baita ere planteamendu ona egiten ari dira Realaren jokalariak, defentsa lanetan ederki ari dira jokatzen, eta gainera, oraindik ere Atletiken defentsa zur ibili beharko da Kontrarasoren batetan txuri-urdinek zerbait egin dezaketelako. Beraz, oraindik denbora asko geratzen da, 17. minutuan aurkitzen gara, eta Atletiken jokalariek benetan oso lan handia dute aurretik oraindik. Hortxe dugu Ismael Urtubi, Estani Zargoterekin jokatu nahi izan du, Orbaren egiteko asmoa eta falta. Erreala berriz atzekaldera, ipatu dugu lehen Juan Antonio Larrañaga defentsara jaitsi dela, hala ere ez da erabate atzeratu Azpeitiarra, batzutan zelaier dira, igotzen baita lehen zatian bezalaxe, bere gustoko leku horretara. Mujika eta Agirre burrukan. Aiartza. Gallego harrapatu nahirik baloi horretan, baina aurrea hartu dio Gajate. Oso seguru ari da Realaren atzelarigoa. Uralde. Gajaterekin burrukan, Loren baita ere hor. Eta ongi atera dute baloia txuri urdine. Erazo bizian Zamora, Begiristain eta Josemari Bakero. Ez daude jokoz kanpo txuri urdinak, izugarrizko aukera Bakerorentzat. Eta kanpora joan zaio baloia Josemari Bakerori, baina Jaun Andreok kontraerazo hau goi mailakoa izan da. Azkar zorroztasun handiz Erreala, benetan zorrotza izan da kontraerazoa, hemen dugu berriz jokaldia. Begiristainek baloia gurutzatu eta Bakerok ez du asmatu. Biurrun ongi atera da, bete du edo estali du bere atea, eta etzaio atera ikusi duzuenez jaurtik eta Josemari Bakerori, eta berriz erazoan zuri-horia, Zarabiak erdiratu, eta baloia Arkonadarentzat. Jorge Zerrato Reala lasai ari da atzean, baina kontraerazoak benetan arriskutsuak dira, eta atzelari bezala aritu ezkero Realeko jokalari gehienak, hala ere, esan behar da, gizonak aurreratzen direnean, mina handia egiten dutela, eta badira jadanik bizpairu kontraerazo, ez? Bai, oraintxu ikusi dugu beste bat, gainera ez dira ondo ulertu, hor defentsak eta baita ere atezaina, Jose Vicente Biurrun atera behar izan du, eta lehen aipatu dut, baita ere Atletikek kontuan hartu beharko duela Realaren kontraerasoa, oso arriskugarria baita, eta gainera, orain arte Atletikek era honetan jokatzen badu, erreza izango da Realarentzat, erreza edo behintzat aukera izango dute Realako jokalariek kontraerasorako arriskua sortzeko. Jokaldi eztabaidagarria orain, txuri urdinen jokoz pozizioko falta, jokoz kanpoko falta, hobeki esan da adirazi baitu Enriquez Negreira jaunak. Arraro xamarra,
eta zurigorriek azkar jarri dute baloia jokoan. Presa handiz. Gorrizek ez du utz egin, Reala nahiko seguru ari da atzea. Sarabia, baita ere Staniz Argote hor gogo handiz Zarauztarra zerbait egiteko asmoz, baina zurigorriek oraingoz ez dute asmatzen. Argote eta Xanti Bakero burruka. Kornerra, Atletiken aldeko korner berri bat. Gure kontuak oker ez badaude, bigarren zati honetako laugarrengoa. Eta Tosakek agian berehala egin dezakeleen aldaketa, Fuentes zelairatzeko prest baitago. Jarrai dezagun zelaian, Urtubik erdiratu. Eta hor dugu baloiaz, Loren. Lan handi ari dira egiten bai Loren eta baita ere Jose Mari Bakero. Goian, behian eta tarte horietatik aurrekaldera sartzen ari da Aitor Begirizta. Gorriz. Ez da ongi moldatu orain Larrañagarekin, utz egin dute txuri urdinek. Badoa Uralde, atera zaio jokaldia. Oso ongi eta penaltia eskatu dute zurigorriek. Arbitroak ez du ezer adierazi. Hor duzue Uralde. Eta orain bai eskatzen dugula errepikapena. Staniz Argote hurbildu da, txartela Argoterentzat 21. minutuan. Abantaila handia izan du Uraldek. Bapatean iruditu zaigu penaltia izan zitekeela, benetan izugarrizko posibilitatea zuelako Uraldek, bakar-bakarrik zegoelako, agian atzekaldetik orpotik edo traba egin diote, baina arbitroak ez du penaltirik adierazi, eta zapitxuriak orain ikus dezagun berriz jokaldi. Uralde, zuek duzue hitza, arbitroak ez du penaltirik adierazi, jendea benetan azerreturik, zapitxuriak atera, eta izugarrizko nahaztea hemen, erazoan orain Bakero, baina abantaila, Biurrunentzat berriz ere txistuak, eta Txetxu Rojo, denbora guztian zutiturik, izugarrizko keinuak egiten. Howard Kendall lasaiago dago, azpitik, barrukaldetik izango ditu odoltxarrak Kendallek, baina bere esperientzia ere hortxe dago, eta nahiko lasai, momentuz, Howard Kendall. Jokaldi eztabaidagarria, 21. minutuan, arbitroak ez du penaltitzat hartu Uralderi egindako sarrera, utz eta 3 oraindik markagailuan. Jorge Zerrato, jendea benetan azerre, zure iritziz zer gertatu da jokaldi horretan, zer somatu duzuzu? Bueno, errepekaldian ikusten aukera esan dugu beste ikuspuntu batetik, eta, claro, kontua da Uralde abantaila zuela jokaldi horretan, eta gerozeago defentsak hanka sartu du, eta alde batetik baloia urrundu egin du, baina baita ere, bueno, Uralderen posizioa edo ukatu egin du. Uralde bestela baloia egin zegoen bakar-bakarrik Arkonadaren ate aurrean, eta jokaldi hori gertatu ondoren edo, bueno, hanka sartu ondoren baloia galdu egin du. Dena den nik zalantzan jarriko nuke jokaldi hau, benetan oraingoz behintzat, igual jokaldia gehiago ikusi beharko genuke, eritzi zuzen bat emateko. Nik zalantzak dauzkat penaltia izan den ala ez. Horrela utziko dugu beraz auzi hori aidean, eta jokaldia aztertzeko aukera izango dugu gaur gauean, bihar baita ere, eta kirolez kirole zaioan bihar gauez izango duzue jokaldi horren berri, eta ikusiko dugu arbitroaren erabakia, legezkoa, zuzena izan den ala ez dena dela, erabakia hartuta dago, eta Uralderen jokaldi hori fruiturik gabe geratu da. Hor dugu berriz Uralde, Joseba Agirre, Uralde, abantaila Gorrizentzat, eta azkenik Arkona da. Realak aldaketa bat egingo du momentu batetik bestera, uste dute Loren joango dela aldageletara, eta bere ordez Tosakek Fuentes zelairatuko duela. Ikutu du baloi hori Lorenek, hortxe Fuentes zelairatzeko prest, eta Jon Tosak zutik eserita aginduak ematen denbora guztian, markaketak finkatu nahi ditu eta ez du nahi gainera bere gizonak erabat atzeratzea. Zamora eta Aitor Begiriztain, Begiriztainek urrundu, Ferreirak orain baloia, Andrinuarentza, joku nahazia, bihotza handiz orain Atletik taldea, golen bat behintzat sartu nahirik.
Falta adirazi du orain Enriquez Negreira jauna. Oso arriskutsua izan daiteken falta Errealaren aurka. Estaniz Argote, Sarabia eta Gallego baloiaren ingurua. Ezia behar bezala kokatuz txuri urdinak. Gizon ugari ezi horretan. Eta Andrinua atzean geratu da orain. Eta beste zurigorri guztiak aurreratu egin dira. Manolo Sarabia. Falta hau, nola atera behar den. Eztabaidatzen Argoterekin, Arkona da Erne. Urtubi baitere inguruan ikutu du, jaurti duena Argote izan da. Ferreira. Azken jaurtiketa Elgezabalena izan da eta kornerra. Erabate aurreraturik aletik taldea, atzean sendo indarra handiz Erreala. Atera du Gallegok kornerra, Arkona da Kukabilez ederki atera baloia. Berriz ere baloia barrura, baina jokoz kanpo zegoen arbitroaren iritziz Uralde. Nazketa handia, asmatuko te dugu nazketa handia hemen Samamezen, bien bitartean Zamora kontraerazora. Nik uste orain jokoz kanpoko posizioa nahiko nabarmena izan dela, baina jakina jendea aldez aurretik berotuta dago, eta hemen ikusleek ez diote ezer barkatuko arbitroari. Ikusi duzue jendea, zaretatik ere igo dela, nik uste oraingo honetan arbitroaren erabakia nahiko ona izan dela. Ikus dezagun berriz jokaldia, gauzak argitzeko. Posizio horretatik ezin da esan, ikuspuntu horretatik ezin dugu zehaztu Uralde jokoz kanpo zegoen ala ez, baina hortxe dago, beste jokaldi eztabaidagarri bat. Enriquez Negreira jaunak txistu ugari entzun ditu momentuz, eta hor dugu Rekarte baloiaz. Jaurti du Rekarte, Aiartzak ikutu, orain korner nabarmena da, eta hemen Samamezen minutako ikuslegoa, Azerre eta orain Atletiken aldeko erabakia izan bada ere, okerra nola izan den, txistuak Enriquez Negreira jaunarentzat. Ez du asmatu arbitro Kataluniarak orain arte, eta aldaketa Realean. Loren aldageletara eta Fuentes zelaira. Eta kanpora. Ikuslegoa Azerre, azken jokaldi hauek benetan eztabaidagarriak izan direlako, eta hortxe dituzue irudia oso adirazgarria. Jorge Zerrato, zerbait bai komentatzeko? Bai, hankasartze handia izan dela oraingoan, eta seguru nago ikusentzule guztiek ikusteko aukera izan dutela nola baloi hori kornerrera argi eta garbi joan den, baina ez du ulertzen nola Enriquez Negreira jauna gainera jokaldian bertan zegoela atetik ateratzeko adierazi duen. Benetan hankasartze handia, eta orain arte bere lana hala nola bete badu ere, bai, azken jokaldi horretan gertatu denarekin argi esan dezakegu gaizki aritu dela arbitro jauna. Gainera gure ustez konpensazio giza igual aritu da jokaldi horretan, baina bezaletik ez dugu ulertzen nola hor zegoen marrazainak ez duen adierazi korner argi hori. Kontu, Atletik erazoan bere lehen gola sartu nahirik. Gogoratu liga honetan orain arteko 6 jardunalditan zurigorriek ez dutela partidu bakar bat ere galdu. Gaur Errealak errenta harrigarria du hemen San Mamezen. 3-3. Zamora, Jose Mari Bakero. Eta orain baloia atezainarentzat atzeratu du Aiartzak, azkar atera eta indar handiz gainera Biurunek, eta Estaniz Argote Xanti Bakerorekin burrukan. Agian Howard Kendallek zarri ugarte pentsatzen dute zelairatu beharko lukela momentu honetan zerbait bizitzeko, ez gizon bat aldatuta zerbait hobetuko duelako, baina behintzat azken alegin bat bezala interesgarria litzateke agian beste aldaketaren bat egitea. Dena dela, Jorge Zerrato, zuk ni baino hurbilagotik jarraitzen duzu Atletiken jokua, ze iritzi duzu aldaketa posible horretaz? Nire ustez
ez zen oso zuzena izango aldaketa hori. Nik ez dut uste Sarriugartek orain futbol zelaian daudenek baina hogeiago egiteko aukera izango zuen. Hor ditugu eta hor dugu batez ere Pello Uralde borrokan jotake eta baita ere Reala erasoan jotake oraingo honetan. Bigarren zatian eraso gitxiago egin du Realak, baina oraindik ere askotan hurbiltzen dira Tosaken gizonak Biurrunen area ingurura. Nik uste dut Pello Uralde hor dugula borrokalari eta bai, igual egin liteke aldaketa hori, baina, bueno, zerbait ateratzeko posibilitatea ez dakit nik izango den. Agian desesperazio giza izango zen aldaketa hori. Bueno, eta gauza bitxi bat aipatu behar du, ez dakit ikusentzulek kontrolatu diren, ikusentzuleak kontrolatu diren, baina Pello Uralde 6 darama, bigarren zati honetan bere elastikoan, eta ez bederatzia, lehen zatian bezala. Lizean zurekin agian aldatu du Alkondara, edo agian bere suerte txarrari buelta emateko horixe gertatu da, eta oraingoan ze aukera izan duten Atletiken jokalariek, baina ezin izan dute Realaren huts hori aprobetxatu. Gallego izan da bai, nik uste gaur atezainik gabe ere Atletikek ez lukela goli sartuko. Hor dugu berriz jokaldia, baloia Zutabera, Gallego jaurti berri Zutabera, nahaztea eta orain gola. Jaun Andreok, Atletiken gola, irudietan ikusi espada ere, kornerra atera zuzenean eta baloia barrura. Arrisko handiko jokaldia izan da, baloia Zutoinera, erresenean ez dute asmatu zurigorriek eta orain bai. Orain baloia barrura, zoritxarrez ezin izan duzu jokaldia ikusi eta hor duzu bai azkenik. Egaletik erdiratu Gallegok eta baloia barrura. Gallegori emango diogu gola, nahazketa izan da hor, baina nahazte borrazte horretatik, Egaletik atera eta baloia barrura. Aiartzari ematen diote hemen gola, ikus dezagun berriz jokaldia, Aiartza hortxe lehen Zutoinean, bai, buruz ikutu du Aiartzak hortxe lehen Zutoinean, eta Aiartzarentzat beraz gola, Egaletik Gallegok erdiratu, eta 31. minutuan Atletiken gola, eta orain berotzeko ariketak egiten jarri du Kendalek, Roberto. 1-3 beraz markagailuan, bigarren zatiko 31. minutuan Aiartzak gola lortu ondoren. Aiartzarentzate gola, ikusiko ditugu berriz amaieran golak, jokaldia nola izan dene ongi zehazteko, baina Egaletik erdiratu ondoren, lehen Zutoinean burua sartu du, errepikapenean ikusi duzuen bezala Aiartzak eta baloia barrura 1-3, Erreala oraindik aurretik, partidua amaitzeko 12 minutu falta direnean. Jokoz kanpo orain arbitroaren eritziz Jose Mari Bakero, eta azken aleginetan Atletik taldea. Animaturik noski gol honen ondoren, eta Jorge Zerrato benetan bitxia eta harrigarria izan da jokaldia. Txuriurdinek utza handia egin dute, 2 aldiz baloia Zutabera, eta gero kornerra atera, eta Aiartzaren burukada barrura. Futbolak beti ditu horrelako bitxikeriak, ez? Bai, ezoizko jokaldia izan da, eta oraingoan berriro ere Andrinoak kornerrera bidali behar izan du baloi hori, Reala berriz erasoan baizegoen. Esaten ari ginen horixe, ezoizko jokalaria zela, 2 aldiz Zutoinera jan baita baloia, eta azkenean Arkonadak bidali du baloia kornerrera. Jokaldi horren ostean, kornerra atera eta Atletiken lehen gola. Eta oraingoan Realak ez du inolako presarik kornerra ateratzeko. Normala enez, markagailua Realaen Atletikoa dugu eta oraingoan bai, badirudi Begiristainek kornerra. Aitor Begiristainek erdiratuko du. Eta Uraldek urrundu, hortxe dago Jorge Zerratoren bitxikeria, 6 zenbakia zari da, jakina, pixkate gorputza freskatzeko elastikoak kendu du atzeen aldian, eta orain aukera Fuentesentza. Ezin izan du errematea egin, jaurtiketa egin duena Aitor Begiristain izan da, Biurrunek ongi urrundu, eta gutxigaitik ez da heldu hor errematera Fuentes.
Gauza ugari jaurti dituzte ikusleek zelaira, batipate Biurrunen ate inguruan. Berotzeko ariketak egiten Roberto Martínez eta Mujikak erdiratu du. Urrundu du Andrinuak, Gallego, Sarabia eta baloia orain Zamorarentzat. Derbi guztiak horrelakoa ditugu, gogorra, latzak, baina zelaian kiroltasuna nagusi dugu. Zamora, gero Fuentes eta jarraian Jose Mari Bakero. Eta orain, txartela Ferreirarentzat. 35. minutuan, 3. txartel horia. Lehen zatian txartela Andrinuarentzat izan da, eta ondoren bigarren zati honetan Argotek ikusi du txartela protestatzeagaitik, eta orain Ferreira. Izugarrizkoak entzuten orain, Enriquez Negreira jauna, eta Reala lasai erazoan, Aitor Begiristain. Joseba Agirrek baloia ikutu, eta hortxe biak burruka. Azkenik falta, keinu txar bat egin du Joseba Agirrek. Beroturik jokalariak ere, baina momentuz gauzak zelaian nahiko ongi kiroltasunez. Uralde berriz, hortxe, norgeagoka bizian. Realaren atzelarikoa nahiko ongi ari da, utza handi bat egin dute. Badakizue, eta utza handi horren ondoren, korneraren ondoren, Atletiken lehen gola heldu dela, Aiartzak lortutako gola, baina Realak 3 gol sartu ditu lehen zatian. Aitor Begiristainek lehenengoa, Lorenek bigarrengoa, eta Jose Mari Bakerok 3. Bat eta 3 hemen San Mamezen, 8 minutu terdi. Partidua bukatzeko, edo behintzat 45. minutura iristeko, eta Roberto Martínez, Atletikeko aurrelaria, berotzeko ariketak egiten. Agian Argoteren ordez zelairatu daiteke, ezkerralde hori pixkate indartzeko Roberto, badirudi momentu batetik bestera ingo duela Atletikek aldaketa. Zamora zelai erdia, Jose Mari Bakero, Urtubi, Fuentesen falta eta txartela. Txartela orain Fuentesentzat, 37. minutua, txartel pesta gogorra hemen. Eta aldaketa eskatuz zurigorriak. Biritxinaga, Atletiken masaialaria sartu da zelaira. Eta agian orantxe lasaitu daiteke zerbait jokua. Dena dela, etenaldi hau aprobetxatuz, komentatu dezagun Jorge Zerrato, ikuslegoa zerre badago, behintzat zelaian, jokalariak zuzen ari direla kiroltasunez, ez? Bai, partido osoan zehar, normalean Atletik eta Real talden arteko neurke eta guztietan gertatzen den bezala, kiroltasuna du nagusi bai. Baina, jokaldi pare bat egon dira, azken minutu hauetan, igual jokaldi itxusiak izan daitekena, baina, inolako problemarik gabe. Dena den, ikus dezagun, zer gertatzen den oraingoan, Roberto jokalaria zelaira ateratzeko prest dugu, eta Realan ere aipatu behar da, oraindik berotzeko ariketak egiten ari direla alde batetik Uria, bestetik Iturrino, eta baita ere Manu Urbieta. Zutitu da errenka badare Ismael Urtubi, eta Ferreirak atera du falta. Gorrizek aldendu badoia, Begiristain, Xanti Bakero eta Mujika. Gusti Mujika baloiaz. Urrundu duena Urtubi izan da, errenka dabil. Guzkizko jokalaria. Oraintxe bertan hemen adierazten denez, Las Palmasek 2-1 irabazten dio Zaragozari. Hori da momentuko emaitza bentzat. Baina guk jarrai dezagun hemen San Mamestik Euskal Derbi honen jarraipena eginez, jarraipen zuzena orain amaiera honetan gauzak pilpilean baitaude. Eta orain Kendalek aldaketa egitea erabaki du, baina bapatean ikusi ondoren Urtubi errenka dabilera, Urtubi izango da aldageletara doana, eta
bere ordez zelaira sartuko dena Roberto. Joan da zelaitik kanpo Urtubi eta hementxe dugu Roberto Martinez. Zelairatzen 40. minutuan Aldetiken bigarren aldaketa. Korner puntutik, egaletik atera da Urtubi eta falta berri bat adirazi du epaileak Aldetiken alde. Argote baloia. Luze, Joseba Agirre. Juanjo Elgezabal. Baloia Arkonadarentzat. Azkar atera du Arkonadak. Xanti Bakerorekin jokatu. Honek bere anaiarentzat. Josemari Bakerok azkenik Aitor Begiriztaini. Eta baloia harrapatzeko azmotan. Joan zaio ala ere. Joan zaio bai baloia Xanti Bakerori. Azkar atera du Ferreirak Biurrunentzat. Eta orain arbitroak nik uste bere teilatuari harrikada gogorra bota diola. Xuxenegi aritu da eta gaizki ateratako falta izan dela adirazi du beraz alboko zakea Realarentzat. Eta jaun Andreok arbitroak gaur izugarrizkoak entzun ditu eta entzun beharko ditu. 1 eta 3 markagailuan, nik uste hala ere arbitroaren lan eztabaidagarri honek ez duela inolako zerikusirik. Emaitza honekin, Reala lehen zatian jaun eta jabe izan baita, orain bigarren zatian joku asko nazi da. Atletikekoak bihotzez ari dira, gol bat lortu dute, baina Realak ez ditu papera galdu, bere lekuan daude txuri-urdinak, eta hortxe dago markagailuak adirazitako errenta. 1 eta 3 partidu amaitzeko 4 minutu falta direnean. Behintzat 40. minuturako 4 minutu falta dira. Bukatu arbitroaren eskutan bera jakingo du noiz eman behar duen amaitutzat gaurko derbia. Larrañaga eta baloia Arkonadarentzat. Zamora. Mujikaren ingurutara. Fuentes ere hortxe. Eta Ferreira lurrean geratu da, arbitroak ez du faltarik adirazi. Mujikak erdiratu. Aitor Begiriztainentzat. Jokaldi egin nahirik Begiriztain, nahaztu da, eta azkenik barrura. Aitor Begiriztainen gola 42. minutuan, eta orain Atletiken golean gertatu den bezala, atzelariek utzegin dute. Lehen txuri-urdinen atzelarigoak porrot egin du, eta orain utz handia zuri-gorriek egin dutena. Bazirudie Begiriztainek ezin izango zuela jokaldia burutu, azkenik baloia libre ikusi du Olaberriakoak, eta 1 eta 4 markagailuan. Aitor Begiriztainek partidu honetan lortutako bigarren gola eta aldaketa. Begiriztain aldageletara, jendearen txalo artean, kiroltasunez txaloak orain Begiriztainentzat, eta Toxakek Uria zelairatu du bere ordez. Joakin Uria, zalantzarik gabe azken momentu hauetan Realaren defentsa indartzeko. 1 eta 4 dena erabakita Euskal Derbi honetan. Mujikak luze Josemari Bakerori, Aiartza. Estu eta Larri, Aiartza atera du baloia, eta Gallegok Andrinuari. Emaitza benetan harrigarria dugu, 1 eta 4. Ez da aspaldi horrelakorik ikusi Euskal Derbi batetan. Partidu hasieran veteranoak izan ditugu albiste, Euskal Selekzioan 37an aritutako gizonak, eta nik uste garai hartako derbitan izaten genituela edo izaten zituztela horrelako emaitzak. Egia esan emaitza bitxia, eta argi dago Realak bere bideo honetik jarraitzen duela. Hasiera txarra eman zion Realak ligari, 3 negatiboz ibili ziren Toxaken gizonak, baina azken jardunalditan susperraldi latza erakutsi dute. Gogoratu, utz eta 4 nagusitu zirela Sarrian Espainolen aurka, eta momentuz hemen 1 eta 4 aurretik Reala. Uralde, aukera ona hor. Elgezabale jaurti, Gajatek urrundu, eta errebotea Zamorarentzat. Josemari Bakero. Rekarte.
Esaten ari nintzen Realak ez duela aspaldi honetan horrelako emaitzarik lortu hemen, eta esan behar da, Txuri-Urdinek 1980an lortu zutela azken garaipena. Orduan utz eta bi nagusitu ziren, eta aipatu behar da, azken urte hauetan Txuri-Urdinek 1973tik ona 3 aldiz irabazi dutela hemen San Mamés futbol zelaian. Hori ligari dagokionez. Badakizue, joan zen demoraldian, kopako final aurrekoan Realak utz eta bat irabazi ziola hemen orduan Iribarrek zuzendutako Atletiki, eta ondoren finalera iritsi zirela Gipuzkoarrak. Baina ligari dagokionez, 1980an Realaren azken garaipena. Estani Zargote baloiaz, bere aldamerean Mujika, bete da 45. minutua. Hala ere, arbitroak oraindik ez du erlojua begiratu. Zamora. Fuentes. Arbitroak posizio honean zegoela adierazi du. Uria. Rekarte. Bakero erazoan, laizterketa bizia. Fuentes. Barruraino sartu da Fuentes, baina Zukaldeko atari horretan Biurrun azkar ibili da. Gorriz. Roberto eta orain Zarabia. Uralde. Ederki kendu dio baloia Larrañagak, baina gehiegi altxatu du Zangoa eta falta. Ongi orain arbitroa. Azken aukera izan daiteke Zurigorrientzat. Bigarren gola lortzeko posibilitatea baitute. Dena dela, argi dago, Zurigorrien arratsa ona apurtu egin dela gaurko honetan. Orainik partidurik galdu gabe liga honetan, eta hoxe izango da Kendalen lehen porrota. Txetxu Gallego jaurti eta zuzenean kanpora. Ez dute presarik Txuri-Urdinek, 47. minutua bete da oraintxe bertan, eta Larrañagak jarriko du baloia jokuan. Rekarte. Gajate. Jose Mari Bakero. Rekarterentzat. Sasoia handia erakutsi dute Txuri-Urdinek, eta atsedenaldiaren ondoren selekzioek jokatu behar zutenez badakizue joan zen asteburuan ez genuela lehen mailako futbolik izan, kezkaren bate bazegoen, Txuri-Urdinen arratsa onori mantenduko zen edo apurtuko zen jakiteko, eta ez da ez apurtu. Erreala lege honez merezimendu osoz